Bilboko aste nagusiari hasiera emango dion txupinazoa botatzeko hilabete geratzen denean, udalak jai egitarauen nondik norakoak zehaztu ditu. Horrela eta udalak aurreratu duenez, 9 egunez, 300 ekitaldi baino gehiago egongo dira Bilboko kaleetan, publiko gustu eta adin guztientzako ekitaldiak hain zuzen ere. Baina zalantza barik aurtengo egitarauaren nobedadea eta polemika gehien piztu duen auzia, kontzertuen kokaleku berria izango da. Izan ere, Karola gunetik Txurdinagako Europa Parkera mugituko dituzte. Azaldu dutenez, jende kopuru handiak hartzeko baldintza guztiak betetzen dituelako aukeratu dute eszenatoki berria. Eszenatoki honetatik La Pegatina, Zombie Kids edota Auri taldeak pasatuko dira. Dena dela eta gustu guztiak asetzeko Abandoibarrako kontzertuak, Plaza Berriko proposamenak, Bilborrokeko pop rock erakustaldia edota Pergolako bilbainadak eta areatzeko berbenak ere mantenduko dituzte. Orotara musika estilo anitzak hartzeko 8 espazio izango direlarik. Antzerki proposamenak ere anitzak izango dira, 23 guztira. Hemengo eta kanpoko taldeen emanaldiak ikusteko tartea izango da. Euskal Herriko taldei dagokionean Gaitzerdi, Malas Konpainias edota Trapu Zaharrak taldeen proposamen berrienak aipatu ditzakegu. Kasilda Parkea izango da beste urtebetez aur programazioa hartuko duen espazioa, hemen kokatuko dute 2. urtez txikigunea. Gure sukaldari doaiak erakusteko aukera beti bezala areatzan izango dugu. Goizero, gastronomia lehiaketekin batera alde zaharrean folklorea eta gure kulturaren adierazgarri diren hainbat ekimen ikusteko aukera izango dugu. Bertsolariak eguerdiro izango dira eta su artifizialak gabero. Suek gabeko 11 laurden gutxiagotan piztuko dute Bilboko zerua. Hilabete falta da Bilboko jaiak hasteko, baina antza, beroketa lanak hasi dira dagoeneko.